Kaixo Jon Andreok, gaurkoan Metal Slug X dakarkizuet. 89ko jokoa Metal Slug biren errebizioa moteltxe gutxiagoekin eta aldaketa batzuekin. Aspaldi garaitu nahi nuela arkade jokoren bat horrela kreditu bakarragaz. Hasieran notatu nuen jokoa etzen hau izan, baizik eta musikimesama. Baina musimaniak zailegia da eta ez dago modurik. Eta ez naiz, ez da 3. maila ganditzeko gai ere, horrela, kreditu bakarrarekin. Azkenean Metal Slug X izan da jokoa. Helburua txanpon bakarrarekin gainditzea zen, eta bizitzarik galdu gabe lortzea bonusa baino ez da izan. Lortu dudan lehenengo 1cc-a kasualitatez izan da No Miss baita ere. Hitz hauek arrotzak egiten zaizuenentzako 1cc da, hori, 1 credit clear. Txanpon bakarra makinan sartu eta horrekin jokoa gainditu. Eta No Miss bizitzarik galdu gabe egitea da. Arkade jokotatik kanpo No Death deitzen oizaio. Izen aproposagoa, agian ulertzeko errazagoa. Baina arkade jokoetan maila bat hilbarik gainditzen duzunean, puntuazio pantailan No Miss jartzen ohi du, eta puntu gehiago lortzen ohi dituzu. No Mistake edo bezalakoa dela uste dut. Akatsik gabe lortu duzula, alegia. Arkade jokoak jolasten ez dituzuenok ere, agian Nintendo 64ko Super Smash Bros. Jokoan ikusi duzue. Jokalari bakarreko partida baten maila gainditu ostean, puntuazio bonusak eskaintzen dizkizuten hainbat lorpen agertzen zaizkizu. Eta horietako bat, No Miss deitzen da. 5.000 puntu. Metal Slugen ez du inon No Miss jartzen, baina puntuazio bonusa eskaintzen dizu nolabait. Maila maitzean berreskuratutako atxilotu bakoitzak 10.000 puntu eskaintzen dizkizu. Baina, hiltzen zarenean, aurretik salbatutakoak ez dute balio. Edonola ere, Metal Slug jokoak ez dira oso puntuazio joko onak. Adibidez, Tetrisen, hainbat lerro aldi berean garbitzea interesgarria da. Edo Dodon Patchen, konboa mantentzeko arriskuak hartu behar dituzu. Metal Slugen, puntuak lortzeko egin behar dituzun gauzak, biziraupenaz jolasteko egiten dituzunak baino aspergarriagoak dira. Hau, biziraupen partida da eta ez puntuazio partida. Baina alandabe ezin dut ukatu nere tximino garunak zenbaki handiak atsegin dituela. 3. mailatik aurrera gehiago hitz egingo dut partida honi buruz, eta jokoa pasatzeko aholkuak emango ditut ere. Baina iruditzen zait hasierako 2 mailak oso errazak direla eta edonork pasatu ditzazkela. Aprobetxatuko dut arkade jokoen inguruan modu orokorragoan hitz egiteko jokoa zaildu aurretik. Jakintza konbentzionala izaten da lehenengo mailak azkenekoak baino errazagoak izan behar direla, baina arkade makinetan are garrantzitsuagoa da. Garatzaile gisa lortu behar duzuna, jokalariak 2. txanpona sartzea da, ezta? Baina lehenengo minututik zailtasun zeharka ezinarekin jotzen badu, jokalariak berehala emango du amore, eta urrengo txanpona alboko makinan sartuko du. Edo baita ere, ikuspegi zintzoago batetik, naiz eta jokalariak ondo jakin zein zaila den jokoa. Lehenengo 2 mailak nekez gainditu, 3. heldu, eta 7 minutu txanpon baten truke jolastea merezi diola erabaki dezake. Arkade joko diseinuan ezinbestekoa da jokoa errezegia ez izatea txanponen zirkulazioa sustatzeko, baina baita ere gogaikarria ez izatea. Horretaz gain, edozein denbora tarte jokalaria arriskuan jartzen ez duena, txanponen zirkulazioa moteltzen du. Hortaz, istorio zatiak non ibili behar baino ez duzun, beste pertsonaia batek hitz egiten duen bitartean, ez daukate zentzurik arkade makina batetan. Hau, onuragarria edo kaltegarria izan daiteke zeure gustuen arabera. Borroka jokoek denbora muga daukate, bai pertsonaia otatzeko pantailan, bai borrokatzeko unean. Arkade jokoetan denbora muga txanponen zirkulazioa sustatzeko zen. Eta naiz eta etxeko kontsolan pertsonaia otatzeko denbora mugek zentzu handirik ez izan, partidako denbora mugek asko hobetzen dituzte borroka jokoak. Honekin esan nahi dudana da, naiz eta hauetako erabaki asko dirugoseak sustatuak izan, jokoentzako erabaki onuragarriak suertatu direla. Beraz, ez dakit zein puntutaraino den egiazko gaitzezpena joko bat txanpon jalea dela esatea. Nik neuk ematen nuen jakintzat joko honen meritu bakarra bere estilo artistikoa zela.
Jokalariak bere spray tartearekin erakarri eta haien dirua ostu joko diseinu bidegabearekin, ezta, baina ez da hala. Neu nintzen bidegabe jokatzen zuena jokoa gutxietziz benetako aukera eman aurretik. Ez daukat esaterik, arkade makinak ez duela zikin jokatzen zeure txamponak lapurtzeko, baina monetizazio sistema kendu eta kriston jokotzar bikainarekin geratzen zara esku artean. Dark Souls bezalako joko batetan, teorian nahikoa ona izanik, eraso guztiak saiestu ditzazkezu ikusten dituzun lehenengo aldiz, orokorrean edonola. Baina ez Dark Soulseko ahari deabruaren aurkako borrokan, bitxakurrak dituena gela txiki baten. Lanbroa zeharkatzen duzun unean, berehala erasotzen dizu txakurrak, eta erasoa saiestu blokeatu edo jasotzen duzula, berdin etortzen da deabrua atzetik, kolpe blokea ezinarekin, zeure pertsonaiaren kontrola berreskuratzen duzun aurretik. Ahari deabrua menperatzeko, Metal Slug bezala, 130 abilezia da eta 160 estrategia. Neuk egiten dudana da armadura astuna jantzi eta txakurraren lehenengo erasoa tankeatu pertsonaiak oreka galdu barik, armadura dela eta. Horrela ahari deabrua saietsi dezaket. Hori egin ezkero, borroka erraza da, baina ezinezkoa da zer egin behar duzun jakitea lehen aldiz. Metal Slug jokoen diseinu filosofia antzekoa da, eta tamalgarria eruditzen zait filosofia hau atzean geratu dela, orain puzlea ebasteko saiakera bakoitzarekin ez duzula txampon berria sartu behar. Hirugarren misioan kontuz eskopetarekin. Edukiontzi hauei tiro egin ezkero, janaria agertzen da, eta nahikoa janari hartzen baduzu, pertsonaia loditu egiten da. Hau, ekiditu nahi duzu. Pertsonaia lodia izatea, txarra da. Ez duzu, pertsonaia lodia nahi. Badakit badirodiela zure armek min gehiago egiten dutela, berdin dit, txarra da. Pertsonaia motelago mugitzen da, eta hiltzeko aukera gehiago dituzu. Onuragarria dirudi, ez da. Baina baitu zen indartxoak diren nire tiro... Ixo, txarra da. Orain dator jokoko lehenengo benetako zati zaila itsasontzi hauekin. Zaila da, beheruntz tiro egiteko jauzi egin behar duzulako, eta Metal Slug jokoetan jauzi egitea arrisku handiko maniobra da. Saiatu ontziak ahal bezain askar zuntzitzen, lehergailuak erabiliz ere. Hemen, ikatz eduki ontziari tiro egin ezkero, harri hobekuntza lortu dezakezu. Hobekuntza deitzea zalantzagarria da, zeure lehergailuek area mina galtzen dutelako, baina hartu ala ere 10 gehiago edukiteko. Datorren zatia asko atsegin dut. Mugitzen den plataforma batekin, helikoptero batekin eta gudari batekin egoera oso interesgarria sortzen dute. Kezkatu zaitez helikopteroagatik bakarrik eta poliki mugitu jauzia egin dezakezun arte zati hau pasatzeko. Hegazkina menperatzeko kokatu zaitez eskumako bagoiaren ertzean bere propulsatzaileetaz kezkatu behar ez izateko. Hau da, dauzkazun lehergailu guztiak erabiltzeko leku hoberena. Min handia egiten dutelako eta baita ere erortzen diren tankeak suntzitu ditzazketelako arriskutsuak bilakatu aurretik. Urrengo zatian, errifledunen tiroak saihesteko, egin salto pivoteen gainean. Ez da leku segurua, baina azkarrago lurreratzen zarenez, azkarrago egin dezakezu berriz saltoa. Argi ibili Metal Slug tankearen alboan dagoen mortero erabiltzailearekin. Hori da akatu zaitzakena. Behin tankean sartuta, 3. misioa garaitutzat eman dezakezu datorrena erraza da eta. Aurrera egin dena suntzituz eta zeure kainoia erabiliz. Ez dakit, hobea den tankea edo hegazkina erabiltzea. Neuk tankea atsegin dut azkarragoa delako tanketik jaistea salto botoia sakatuz makurturik zoden bitartean. Maila hontan ez dut erabiltzen, baina hurrengo mailan, hainbat alditan jaisten naiz tanketik, hori egiterakoan, ileskortasun epe luzea lortzen duzulako. Izan ere, hain da luzea, tanketik sartu eta atera zaitezkela behin eta berriz, ileskortasuna inoiz bukatu gabe. Honeen erasoak saihestu ezin badituzu tanketik atera eta berriz sartu.
Askok ez dakite, baina tankearekin makurturik sakatzen baduzu bomba botoia, pertsonaiak esku lehergailuak erabiliko ditu kainoia erabili ordez. Susko bola gorriak erabiltzen dituenean, kainoiaren leherketarekin suntsitu ditzazkezu. Eta horrekin, 3. maila garaitua. Bigarren mailako arerio nagusia asko atsegin dut, baina lehenengo 2 misioak jokoko ahulenak iruditzen zaizkit orokorrean. Orain datorrena da gehien atsegin dudana. Laugarren misioa da nik uste Metal Sluggen estetikaren erakusle garbiena. Aurrera egiten duzu, ezta, milaka arerio hiltzen dituzun bitartean. Motorrek estanda egiten dute, tankeek estanda egiten dute, eraikinek estanda egiten dute. Lehen, Metal Slug honen balio estetikoa baino gehiago dela esan dut. Baina hala izango ez balitz ere, ez litzateke joko txarra izango nire ustez. Eraikin hau suntzitu eta bere portxe gainean jarri horrela pantailaren ezkerraldean. Hau leku segurua da autobuseri aurre egiteko, baina aurreko zatitik granada jaurtitzaileren bat jarraitu bazaitu, horrek akatu zaitzake. Hemen, zurezia suntzitu eta lehergailu bat erabili putzuaren beste aldean dauden 2 gudarietaz libratzeko. Hau zati arriskutsua izan daiteke, beraz lehergailuak erabili putzuen beste aldean daudena kakatzeko. Misil hauen kaltekutxa dirudiena baino txikiagoa da. Haien muturra bakarrik da kaltegarria eta atzeko erdiak ez du minik egiten. Laser izpia hartu eta hondartzakuak suntzitu gehiegi hurbildu barik. Ez duzu gudariak agertzea nahi hondartzakuak suntzitu arte. Orain datorren malda bera asko atsegin dut, baina oso zaila izan daiteke gauza asko kudeatu behar dituzelako. Egin aurreruntz eta estralurtarrak ezkerraldean badaude ez dira arriskutsuak, baina eskumaldean badaude argi bili. Hobe duzu lehergailurik ez erabili hauek etxeak suntzituko dituztelako janaria agertaraziz. Eta berriz esango dut, ez duzu pertsonaia lodia nahi. 2 errifledunen tokira iristen zarenean, bomba guztiak erabili. Zutunik zaudenean, errifledunek zutunik egingo dute tiro, eta makurturik zaudenean, errifledunek makurturik egingo dute tiro. Egin behar duzuna da, zutunik egon, haiek tiro egin arte eta orduan azpitik igaro. Zati hau egiten duzun bakoitzean, zeozer gertatuko da ezberdina. Beraz, ezin duzu estrategia garatu eta aintzakotzat hartu. Hemen ikusi nola ateratzen naizen tanketik mina jazotzear nagoenean. Estralurtarrak 3 aldiz egiten dit tiro eta ez dut minik jasotzen ileskortasuna dela eta. Partida hontan nekez gainditzen dut, baina egiatan arerio nagusionek ez dauka inongo misteriorik. Arriskuan zaudenean tanketik atera zaitezke eta kitxo, beraz ez duzu zertan minik jaso behar. Arria suntzitzen dut, horrela jauziekin barik zeharkatu ahal izateko. Salto egitea oso arriskutsua izan daiteke joko hauetan. Horizontalki nahiko kontrol handia daukazu airean zaudenean, ez Megaman bezain beste, baina ez zara Simon Belmont ez da ere. Airean zaudela norabidea aldatu dezakezu. Ezin duzuna egin da saltoaren garaiera aldatu. Lehenengo Metal Slug jokoan badaukazu jauzi handia edo txikia egiterik, baina bigarren jokotik aurrera jauzi txikia egiteko aukera kendu zuten. Jokoen maila diseinuak askotan salto egitera tentatzen zaitu, ezta? Eta horrela harrapatzen zaitu jokoak. Zuhurragoa da hondartzakuak bezalakoak suntzitzea haien gainetik jauzi egitea baino. Honek 3 aldiz mintzen nau modu ergelean eta tankea apurtzen zait, baina etxai hau erreza da egiatan. Maila hontako zati zaila aurreko aldapa izan da estralurtarrekin. Batez ere justo tankean sartu aurretik 2 errifledun horiekin. Misio hontan hiltzen ezenean hortxe izaten da. Bostgarren misioan, ezkerreko autoak laser izpia edo suziri jaurtitzailea eman diezazuke. Laser izpia hobeagoa da nire ustez. Maila hau oso horizontala delako eta laser izpiak gudariak zeharkatu ditzazkelako. Hemen janaria desagertzera etxaroten dut, ze denok batera ez duzu pertsonaia lodia nahi. Onuragarria dirudi, baina ez da.
Iruditzen zait, zeure tiroak ere potoloagoak egin zituztela txantxa egiteagatik gehien bat, eta itxura boteretsuagoa daukatela albo ondorioa baino etzela izan. Bomba hauek nahi ditut, baina ez ditut tankearen munizio gisa nahi, baizik eta esku lehergailu gisa. Horregatik irteten naiz tanketik aiek hartzeko. Tunelera heltzerakoan tankea atzean utzi behar duzu, beraz hobeagoa da esku lehergailuak eskuratzea. Inguratuta bazaude, gogoratu atzerantz egin dezakezula tiro ametralladorearekin, aurreruntz kainoia erabiltzen duzun bitartean. Hemen eskumatik asaltzen dena hiltzen da nik uste sustuagatik, ze bestela ez dakit ze hostia. Eta besterik gabe, kontu zibilez gero zati hau garaitu dezakezu. Normalean tanketik atera behar naiz maila hontan behin baino gehiagotan minik ez jasotzeko. Baina partida hontan ez dut horren beharrik izan. Tunelaren sarreraren goikaldean atxilotu bat dago izkutaturik, egin tiro bere bombak eskuratzeko. Kainoia erabili errukirik gabe edonola ere tankea hemen utzi behar duzulako. Ezkerretik ateratzen diren bi gudariak akatu helikopteroaz kezkatu aurretik. Txupinazoko suziriak jortitzen dizkizute eta nahiko zaila da horiek saihestea tiro egiten diezunean haien ibilbidea aldatzen delako. 5 zenbakia dokan zutabeko zirkulazio argiei tiro egin laser munizio gehiago lortzeko. Zaila da helikoptero hauen tiroen artean igarotzea, hobe duzu hemen ez makurtu, ezin zarelako makurturik mugitu tiro egiten duzun bitartean. Neuk ez dut egiten enekielako, baina tiro egiten badiozu 4 zenbakia dokan zutabeari bomba gehiago lortu ditzazkezu. Hemen egin lehentasuna tankea suntzitzea eta horren ostean tankitik ateratzen den tipuaz libratu ark erasotu aurretik. Lehergailuak erabili orain datozen helikopteroen aurka, baina argi ibili, adibidez hortxe salto egin izan banu akatu izango ninduke. Urrengo tankeak txandaka egiten du tiro beheko kainoiekin eta goiko kainoiekin. Beheko kainoiak erabiltzen dituenean makurtu behar zara, eta goiko kainoiak erabiltzen dituenean korrika egin dezakezu atzeruntz. Hobe duzu, salto ez egin. Aurretik hil egin bazara, agian ez dituzu nahikoa baliabide izango hau suntzitzeko pantailaren ertzeraino iritsi aurretik. Baina beharrezkoa izatekotan, goitik salto egin dezakezu. Tankeko goikaldeak ez du minik egiten. Trenen zati hau pasatzea ez dut atsegin tiro botoia azkar sakatzea ez delako abilezia interesgarria, eta hemen hiltzea beste inon baino gogaikarriagoa izan daiteke. Ez gaizki sentitu turbo funtzionalitatea erabili nahi izatekotan orokorrean, baina batez ere zati hau dela eta. Neuk ez dut erabiltzen, eta honen azkar tiro nola egiten dudan jakin nahi izatekotan, teklatua erabiltzen nagoelako da. Kontrolak honako hauek ditut. V bikoitza ASD mugitzeko eta eskumako zenbaki teklatuan 0 tiro egiteko, puntua salto egiteko eta enter lehergailua jaurtitzeko. Konfigurazio bitxia dirudi, baina zentzu handia dauka. Arkade kabinetan bezala, 3 botoiak bata bestearen alboan daude. Tekla hauek ez dute konflikto egiten bata bestearekin, hau da, tekla guztiak aldi berean sakatzen baditut, tekla guztiak erregistratzen dira modu egokian, eta 2 atz erabili ditzazket tiro egiteko 0 teklak zabalera bikoitza daukalako. Imaginatzen dut arkade makinako botoi handiekin ere 2 atz erabiliko zenituzkela azkar tirokatzeko. Arkade kontrolagailua izango banu hori erabiliko nuke, baina hause iruditzen zait gehien gerturatzen zaion beste hautabidea. Eta hau jolasteko gomendatzen dudana ere. Gomendatzen ez dudana, Steam plataforman erosi dezakezun bertsioa jolastea da. Dotemuk egindako porta ez da ondamen jolastezina, baina batzutan jokoa izoztu egiten da fotograma batzuetaz, eta gero bat-batean aurrera salto egin. Gainera, hau gertatzen denean, zeure botoiak ez dira erregistratzen eta gehiegitan hil egin naiz pertsonaiak ez duelako salto egin botoia sakatzerakoan. Emulagailuan jolastea gomendatzen dut.
Partida hau Fightcade bidez jolastu dut eta ez dut inongo arazorik izan. Fightcadeko FB Neo emulagailuan jolastu behar baduzue, ekin klik goiko menuan input atalean eta aktibatu alde batetik Fix Dropped Inputs eta bestetik SOCD Cleaner barruko aukera bat hautatu. Neuk Hitbox SOCD egin dut. SOCD siglen esan nahia zera da Simultaneous Opposite Cardinal Directions. Aukerak egiten duena da adibidez eskumako botoia eta ezkerreko botoia aldi berean sakatzerakoan botoirik zapaltzen ez zaudela simulatzen du. Ez da oso garrantzitsua joko honetarako, baina aktibatzen ez baduzu, gauza bitxiak gertatu daitezke Fix Dropped Inputs aktibatuta daukazunean. Eskilaretan agertzen diren bi tankeak suntzitu ostean egin aurrera, bestela tankeak era amaigabean agertzen direlako. Nahiko astiro suntzitzen ditut, ez nuelako bi ametrailadoreekin aldi berean ondo destatzea lortzen. Ez dakit oso ondo nola egiten den bi besoekin horrela tiro gurutzatua egiteko. Diagonalean goruntz mantendu behar duzula dirudi, baina nago ziur. Mina jasotzen dut, baina ez nauk eskatzen mailako arerio nagusira heltzerakoan beste Slack berria agertzen delako batetan igota ez bazaude. Hemengo salto eta mugimendu bitxi hauek egiten ditut ez dudalako gogoratzen zein den makina suntzitzeko komandoa. Salto eta tiro aldi berean sakatu behar dituzu. Hala ere, uste dut ez dela beharrezkoa makina suntzitzea berria ager dadin. Hartatik gestiarekin nahikoa dela uste dut, eta horrela bi eduki arerio nagusiari aurre egiteko. Dena dela, beste mailetako buruzagiekin bezala, makinatik jeitzi eta berriz igo zaitezke arrisku barik garaitzeko. Makina honekin, atea irekitzearen animazioa amaitu arte ezin zara atera. Beraz, aldez aurretik zapaldu behar duzu makurtzeko botoia. Kontuan hartu, ez duzulako nahi pertsonaiak salto egitea makinatik desmontatu nahi zenuenean. Hala ere, berdin lortu dezakezu ileskortasun amaigabea, naiz eta berriz jesteko gehiago itxaron behar duzun. Azkeneko misioaren hasierako zatia deabruak diseinatu du, baina erraz egin daiteke estrategia egokiarekin. Tipo honi lehergailua jaurti ostean, ametrailadorea hartu eta salto hau egin horrela aurreruntz eta gero atzeruntz, pantailak scroll egin dezan. Helburua hondartzakuak suntzitzea da gehiegi hurbildu barik. Jauzia oso ondo egiten baduzu, suziri jaurtitzailea ere akatu dezakezu hau erasotzeen hasi aurretik. Hondartzakuak suntzitu barik oso zaila da haienatzeko gudariak azkarakatzea, eta gehiegi dira guztien erasoak aldi berean saihesteko. Hemengo arma honen munizioa aurreztu nahi dut gerorako, eta ez ditutanez hemengo hondartzakuak suntzitu nahi salto arriskutsu bat egiten dut, eta ez naizil jaingoikoak ala nahi izan duelako. Zubi hau ere deabruak diseinatu du. Egin tiro kartelari munizio gehiago lortzeko eta akatu eskumatik agertzen direnak. Aditu zubiaren olatuen posizioa salto egiten dudanean. Une egokian salto egin ezkero, tiro batekin dorre gainean daudenak akatu ditazkezu. Eta are garrantzitsuago, misilak saihesteko aukera gehiago dituzu. Misilen kokapena ausazkoa da, eta gertatu daiteke kokapen zeharka ezina gertatzea. Gainera, zubiaren atzean daudenak ez dira ondo ikusten. Zubi hau oso polita da estetikoki, baina jokoan gutxien atsegin dudan zatia da. Bidegabea izateko aukera saihesteko, lehen bezala pantailari scroll egitera behartu diezaiokezu, eta kartelaren tokian makurturik itxaron misil guztiak igaro arte. Zeure bi aukerak zera dira, aukera aspergarria eta aukera bidegabea. Ez egon denbora gehiegi eskilara hauetan atzetik datorrena tipo arriskutsua delako. Zati honek ez dauka misterio handirik. Aipagarriena, kontu zibile behar duzula mortero jaurtitzaileekin, ez direlako ondo ikusten maila hontako atzekalde grisa dela eta.
Azken misio hontan estrategia mailan zehar ahal bezain beste lehergailu lortzea da, azkeneko arerio nagusiaren aurka erabiltzeko. Horregatik, maila hontan heriotza batek partidak kostatu diezazuke. Goiko kabina hau suntzitu lehergailuak eskuratzeko eta datorren lehergailuaren parabolarekin triplea asmatzeko, jauzia egin trajedun sudurluzearen gainean eta garaiera gorenean bomba jaurti eskumako norabidea zapalduta daukazula. Hemen, txak! Bestela, horiek bi akiltzea buruko min izugarria izan daiteke. Kontuz platere galaritik jaizterakoan eta ez ezazu pantaila eskumaruntz gehiegi mugitu ondartzakuak suntzitu arte. Zati hau oso erraza da egiten ditudan mugimenduak imitatu ezkero. Hau, bi jokalariekin zeozer aldatzen den zatietako bat da, arerio gehiago azaltzen dira. Ez dut asko jolastu beste jokalari batekin, beraz ez ditut ezberdintasun guztiak nabaritu. Baina orokorrean maila diseinua ez da aldatzen. Eta hala ere, beste jokalari batekin jolastea askoz zailagoa eruditu zait. Ezin duzulako hain ondo iragarri etxaiek norantz egingo duten tiro. Eta baliabideak kudeatzea ere zailagoa da. Agian beste jokalariarekin estrategia garatzea baino ez da. Baita ere, ez dakit zein ezaguna den hau, baina joko honek 8 zailtasun maila ditu. Menu berezian sartu behar zara eta hainbat gauza aldatu ditzazkezu. Hizkuntza, bizitza kopurua edo zailtasuna. Neu, laugarren zailtasunean nabil jolasten, estandarra. Edo zein arkade makinan jarrita aurkituko zenukena. Maila hontan, zati zailen artean, krespeta arerioz betetako korridoreak daude. Azkar akatu ditzazkezun arerio asko. Ez dute erronka interesgarria suposatzen, baina boteretsu sentiarazten dizute. Hemen ikusi nola egiten dudan tiro goitik eta gero azpitik nijoan pantaila eskumarantz mugitzeko zuziriek goiko estralurterra akatu dezaten. Baita ere, tanki hauen aurka lehergailuak erabiltzen ditut, baina agian estrategia hobeagoa izan liteke zuziri jaurtitzailea erabiltzea, zu jaurtigailua hartuko dudalako orain. Geldi geratzen ez hemen, une batez, beste bi etxai agertuko direla uste dudalako. Krespeta etxai batzuk jartzen dizkizute hemen, erraz akatu ditzazkezunak, eta ondoren, zati zaila. Gehiegi hurbildu barik jaurtitzazu lehergailuak eta atzean geratu. Bigarren aldiz egiten dudanean, aurrera egiten dut eta ez naizil munduko protagonista naizelako eta plot armor daukadalako. Baina beste guztioi, hau zuhurtzia handiagoz egitea gomendatzen dizuet. Eskopeta hori hartu aurretik, zu jaurtigailuko munizioa ustiatu nahi dut. Ezkerretik agertzen direnak akatu ostean hartu, bestela desagertzen delako. Txuri hauen kokapena auzazkoa dela uste dut, baina ez da inoiz zaila. Hauen ostean datozen tankiak ordea oso zailak izan daitezke. Egin honako sekuentzia hau. Eskopeta, eskopeta, bomba, bomba, eskopeta, bomba. Eta ez zaiatu tipo hauek labanarekin akatzen eskopetan munizioa aurreztu arren. Ez egin, ez zaiatu heroia izaten, egin kasu. Azkeneko arerio nagusia oso zaila da eta bi fase ditu. Batzuk egiten dutena da lehenengo fasean arma on bat lortzen saiatu eta lehergailuak erabili bigarren faserako munizio asko edukiteko. Neuk egiten dudana da lehenengo fasean lehergailuak aurreztu bigarren fasean erabiltzeko. Edozein kasutan, zorte txarra izatekotan ia ezinezkoa iruditzen zait hilbarik pasatzea. Neuk nahikoa praktikatu dut bizitza guztiekin heltzekotan ziurtasun handiz pasatzeko gai izan arte. Eta hori izan da nire estrategia. Errazagoa delako heriotza saihestea joko osoan zehar azkeneko borrokan baino. Estrategia honako hau da. Estralurtarrak ateratzen direnean erabili lehergailu bat bakoitzeko. Zortea eduki ezkero armaren bat eman diezazukete. Laser espia da armariko berena lehenengo fasean eta misil jarraitzaileak bigarren fasean.
izpi elektrikoa erabiltzen duenean, armaren inguruan sortzen den erastun urdina begiratzen dut jauzia noiz egin behar dudan jakiteko. Estralurtarra lehergailu bakarrarekin hiltzen ez bada, 3 lehergailuko estralurtarra da. Ez dakit bi moten artean ezberdintasunik dagoenik, baina neuk gutxienez ez dut ikusten. Bizitza gutxi daukanean estralurtar beltzak bidali diezazkizuke. Hau egiten badu heriotza da, eta hobe duzu dauzkazun lehergailu guztiak erabili hil aurretik. Hemen estralurtarra ni hiltzear dago, baina justu akatzen dut platere galaria eta libratu egiten naiz jaingoikoen gudari baliotsuena naizelako, eta horrekin bigarren fasera. Orain dator benetako zati zaila. Estralurtarrak agertzen direnean, lehergailuak erabili hauek lehen baileen akatzeko. Baina goruntz egal egiten badute, ezin izango zara heldu, zorte txarra, izorrai. Laser izpia erabiltzen duenean, espaziontziari lehergailuak jaurti eta nahikoa mina jasotzen duenean tankea agertzen da. Orduan tankean sartu eta ezkerraldean kokatu estralurtarrak kainoiarekin akatzeko. Betu, salto egiten dut eta hori akatzen dut, baina aurrengoak ies egiten dit, baina honako hau erdian jartzen delako biak akatu ditzazket. Eta orain espaziontziari. Honako hau ez dut akatzen eta aurrengoa ere ez, baina adi tankeari kriston tiro egin behar duela, goian dagoena suntzitzen dut, kontuz laser hauekin, ez naiz honako honi emateko gai, eta azkenengo lehergailuarekin suntzitzen dut hori, hemendik etorri, tanke barruan sartu, kriston saltoa hori berehala akatu, kontu zorko horrekin izorratu nazakelako, hor tiro egin behar nuen, baina ez dut egiten, bigarren aukera, eta dagoeneko badakit lortu dudala. Egoera ontara heltzerakoan jokoak ezin zaitu azpiloko gehiagorekin izorratu. Estralurtarrak oraindik ez dira jabetu, baina omae wa mou shindeiru. Eta hortxe daukazue, Metal Slug isa hilbarik. Partida bikaina, joko bikaina, eta eskerrak ez dudala txamponik sartu behar izan hau praktikatzeko. Gomendatzen dut joko hau kreditu bakarrarekin pasatzen saiatzea? Bai. Baina ez heriotzarik gabe pasatzea. Azkenengo arerio nagusia hauzazko egia da no miss egiteko. Esan bezala hemen behin edo berritan hiltzea espero nuen. Eta hilbarik pasatzea kasualitatea baino ez da izan. Hala ere, asko posten naiz horrela gertatu izanaz. Batez ere, gero bideoan askoz politago geratzen delako, ezta? Baina hori, kreditu bakarrarekin pasatzen saiatzea gomendatzen dut. Eta egin behar baduzue, erabili emulagailua eta save stateak ere praktikatzeko. Neuk Steam plataformako bertsioan ikasi dut ia joko osoa emulagailura pasatu naizen arte azkeneko arerioa praktikatzeko. Eta hobe save state funtzionalitatea erabili. Beno jaun Andreok, hau izan da guztia. Bideoa zuen gustokoa izan dela espero dut. Zorte on zeuek ere hau egiten saiatu behar bazarete, eta bakea betirako.